Pupu eta lore. Bizi-bizi. Dena nahi. Pupu eta lore leihotik begira daude Pirritx eta Porrotxen alboan. Ilargia ikusten dute. Eta lorek hala dio. Nirea! Pirritxek orduan Porrotxi. Gaur lorek dena nahi du. Ez gara emateko gai gu. Ez, ilargia ezin diote eman. Parkeko sagarrondoko adarrean zintzilik dagoen sagarra ere nahi du. Zergatik da poza iritsi ezina. Ez dugunarekin pozik bagina. Lorek ezin izan ditu bere nahiak asetu. Eta amari galdetzen dio. Ama, txarra da dena nahi izatea? Eta Pirritxek erantzun. Normala da maitea. Pupuk adi-adi jarraitzen du bien arteko solasa. Eta pentsakor dago. Pirritxek ere berari gauza bera gertatzen zaiola kontatzen dio. Ametsetan dagoela. Polita da amestea. Baina gauza bat lortu orduko nahi badugu bestea? Pirritxek bikiei galdera bota die. Nor da zoriontsuena? Zalantza sortu zaie. Maite duen guztia daukana? Ala daukan guztia maite duena.